zalantzarik oso talde prestua eta prestatua dakagula eta gai dela aurrian dakagun erronkari aurre ditzeko. Eta gu gainera hori eduki dugu goguan. Guk erronkan eta gure proposamena aurrera eruateko gai izango dan jendiangan pentsatu dugu. Gure proposamena aurrera gai izango diran pertsonengan pentsatu dugu zerrenda osatzeko orduan. Ze guri iristen jaku, beste batzuk populismoari emondetzela garrantzia gehiago aurrian daken erronkari baino. Eta euren zerrendan berri emoteko orduan, edo euren hautagaiak aurkezteko orduan, populismoari garrantzia gehiago emondetzela. Beste batzuk ordia, aukeratu dabe, edo jarri dabe euren kanpainan erdigunean eta oinarrizan guri kaina sartzia, guk eitzen dugun guztia kritikatzia. Eta nik uste populismo hau eta guri kaina sartzea hau badala, eurak be badakizelako Eibarrera aldaketa badatorrela. Udaletxean igarritzen da, baina kalian be igarritzen da. Eta gaur hori ez jakue gustatzen. Batzuk ez dabe aldaketarik nahi, inundik inora, hogetamar urte zibilidea eurek nahi izan dabena hitzen oso komodo, eroso, euren interesen arabera, edo euren lagunen interesen araberako proposamenak einaz, apenas lanik egin barik, eta karo, normala da horrek aldaketarik nahi ez izatia. Beste batzue konturaturi aldaketa badatorrela, baina aldaketa ez datorrela euren nahi daben bidetikan, eta gainera ez doiala euren gustoko norabidean. Eta alan dabe, esaten dabe, eurak prest dauzela. Eta izkilarriz esaten dabe, eurak prest dauzela. Eta nire gustauko jatan, eurak argi esatia, eta zintzuak izatia euren oinarrizakin eta euren botantiekin, eta argi esatia zein godaben maiatzan hogeta bostian, hau da, zein godaben udalauteskundien bizamonan, zein godaupen eubiak, zeinekin jarriko da mai baten bueltan maiatzan hogeta bostian, gurekin jarriko da, badakigulako Eibarren aldaketarako giltza abertzaliok euki geinkela, edo zoekin jarriko da eta euren soldata eta euren protagonismoan trukian atiak itxiko detzez aldaketari. Zein godabe? Bueno, barkatu, esan dut atiak itxiko detzela aldaketari, baina uste dugu hori ezinezkoa dela. Aldaketa hori bizkor dator, aldaketa oso indartsu dator, eta saiatuko diran arren hori eitzerik ez dabe lortuko. Nik esan detzuet, hau dela, maiatzan hogeta lauan hauteskundiak irabaziko daben hautagaitza. Baina usto dano gara hautagai, eta zuek be hautagaiak basariela. Eta danon ardura da, nire ustez gure proposamena zabaltzia. Gure proposamena zabaltzia mundu guztia jakin da izan, segaitzik EH Bilduk eibartarrokin batera noski dakan aldaketarako giltza. Beraz, gure proposamenan gainean ingo dutzu etoin berba. Ez detzu edaz gure proiektu guztiak banan kontauko inundik inora, ze asko dakaguz oso onak dira eta ordu asko biako nituzke danak ondo azaltzeko, baina gure proiektu eta gure proposamen guztia pentsatu doguz bost ideia nagusiren arabera, eta ni bost ideia nagusi horrek esplikauko detzu edazoin. Gure zutauetako bat, gure oinarrietako bat kohesinio soziala izango da, eta bada, uste dugu talde bakoitzak, adin edo generazio bakoitzak behar ditzuela berandako proposamen zehatzak eta bere biharrak eta bere nahiak badakazela eta horrek asetuin behar dirala. Baina uste dugu oso importantia dela kohesinio soziala, generazioen arteko kohesinioa. Gure ustez ezberdina garan hoien arteko kohesinioa, eta uste dugu horretarako baliabidea jarri behar ditugula, denbora eskaini behar ditzagula horri, lekua jarri behar ditugula horretarako aproposa diranak, ze azken finean, Antxonek bertxotan esan dabe moduan, Eibar jatorba nahi badugu, Eibar bizia nahi badugu danon artean egin behar dugu, eta horretarako kohesinioa iriste jaku oso importantea dela, eta berba itxia dela ezinbestekua. Uste dugu, hiri ereduaz berben behar dugula, eta hiri eredua gure beste oinarrietako bat izango da. Eibarren obrak indituztenian, hirigintza, urbanismo proiektuak indituztenian, indituzte pentsatuz, zelan helduko diran kotxez bizkorrau, ez dakin nondik, ez dakin ora, pentsatua zelan ingo daben alik eta eraikinik haundizena, ikaragarrizena, politzena eta baitza garestizena be. Baina pentsau barik ze ondorio dakarren horre gero Eibartarrongan, herrizangan, azken finean, edozein proiektu txikik badakalako gure oitzuretan eta gure bizimoduan ondorizua. Eta guk uste dugu, hiri ereduan be, oinarri izan pertsonak egon behar dirala. Eta edozein proiekturen oinarritan egon behar dela pertsonen mobilidadia, pertsonen osasuna, pertsonen segurtasuna, eta hori holan eitzen badugu, hori guztia kontuan hartuta, eta aurretiaz aztertzen badugu, edozein proiektu ze ondorio euki aldaben herri honengan, askoz be proiektu hobiak izango dirala.
Euskara eta kultura aniztasuna da gure beste zutabetako bat. Altxorra handiza dakagu Eibarren kultur eta jatorri anistasunari esker. Eta kontuan hartuta danok eibartarra garala, abiapuntua hori izan da, nik uste dut kultura eta euskara bera izan aldirala tresna ezin hobiak elkar ezagutzeko, gerturatzeko, danoko dakagu zen aurreiritzi horrek gainditzeko, eta iristen jaku gainera, hau lan eginaz, euskaraz bizitzeko pausuak azkarrago emongo ditugula, eta gainera lehen aitzatu duten kohesinio sozialean gainera lagundingo dugula. Eskerretik egin behar dugula dana pentsatzen dugu, eta hori bada gure beste oinarrietako bat. Askotan esaten dugu, eta urtarrilean bezanean gure praktika eta gure politika feminista izan behar dela. Uste dugu emakumeen empoderamentua lagundu behar dugula eta horretarako baliabideak jarri behar ditugula eta esparro eta arlo guztietan igarri behar dela hori. Baina hortik harago emakumeen ikuspegitik edo ikuspegi feministatik lantzen baditugu gure proiektu guztiak ez euki zalantzarik danondako onak izango dirala. Lehen esan duten hiri eredu hori ikuspegi feministatik lantzen badugu, seguramente lortuko dugu puntu beltz gehiago sortzia eta emakumeen segurtasuna bermatzea, baina hortik harago lortuko dugu danondako onak izatea. Eta gero ekologia eta ingurumena be gure oinarrizen artean egon behar da. Pentsatzen dugu efizientzia energetikoa kontuan hartu behar dugula eta itxin ditugun proiektu guztietan eta ospatzen ditugun jai guztietan kontuan hartu beharreko kontu badala. Azken finean herri honen etorkizuna dagoalako jokuan ikuspegi horretatikan. Eta bukatzeko parte hartzia. Batzuk pentsatzen dabe, urtean behin herritxarrekin elkartu eta eurekin kexak entzutia hori badala parte hartzia. Baina hori ez da parte hartzia, inundik inora. Bai, hori inbiarko dugu, hori inbiar da, ados, baina uste dugu, eibartarrongan eragina eukiko daben edo eragina dakan edozein proiektu eitzeko orduan herritxarrekin batera inbiar dugula. Eta inbiar dugu herritxarrekin batera proiektu horren diseinua. Baina proiektu hori herritxarrekin batera garatu behar dugu. Proiektu hori herritarrekin batera gauzatu behar dugu. Guk uste dugu herritar guztiek hartu behar dabela parte edo behintzat horretarako aukera auki behar dabela. Eta honebe lagunduko dabela gainera danondako proiektuak izaten Eibar bizi-bizia lortzen eta aurreko puntu guztietan gainera guztientzako oinarri importantia izango da. Esan detzue nire ustez dano gara lautagai, zuek bai, eta etxerako lan hau betetzen badugu, hau da gure proposamen hau lau haizetara zabaltzen badugu, nik ustot inork ez dabela inungo zalantzarik eukiko maiatzan 24an. Alan dabe beste lantxo bat be emonai detzuet, eta gure proposamena zabaltziakin batera nik ustot esan behar dozuela oso argi Eibarren maiatzan 24an EH Bilduk irabaziko dituala hauteskundiak gaba horretan inork sorpresarik ezartzeko. Nik askotan esaten dut lagun artean, nire ustez Euskal Herrira aldaketia Eibartikan etorriko dala. Eta badakit nire lagun asko aspertuta dauzela hori entzutiaz, eta beste batzuk behar bada ez dabela hori serizo hartzen, baina nik oso konbentziduta dinot nire ustez Euskal Herrira aldaketia Eibartikan etorriko dala aldaketia, ez dakat inungo zalantzarikan. Karo, hori holan izateko ardura handiza dakau eibartarrok, eta lehenengo urratsa guk emon beharko dugu, aldaketarako lehenengo urratsa guk emon beharko dugu, baina oso argi euki giltza guk dakagula.